Papiroflexiarekin gauza desberdinak egin ditzakegu, forma desberdinak lortu ditzakegu bakarrik papera eta gure eskuak erabiliz. Kolarik gabe eta guraizerik gabe. Gaur ipuin bat egiten ikasiko dugu. Horretarako kontatuko dizuet ipuina. Lehenengo kontatuko dizuet eta gero azalduko dizuet hurrengo bideo batean nola egiten den. Beraz, adi entzun datorrena. Behin batean, urrutiko lurralde batean, bazen erregina bat. Erregina hau beti izaten zituen gauza guztiak lurretikan bota eta dana izaten zuen desastre bat eginda, bere logela. Eta bazuen koro bat, asko maite zuen koro bat. Beti eramaten zuen gainean eta koro horrengatik zekiten erreinuko guztiek berazela hango erregina. Baina egun batean, desastre horren artean, koroa galdu egin zuen. Esnatu zen eta, ai ama, nire koroa non dago? Gaztelutik korrika atera eta topatu zuen lehen animaliari galdetu zion. Hantxe zegoen, aintziran, alde batetik bestera, ahatetxoa. Eta galdetu zion, ahatetxo, ikusi alduzu nire koroa, atzo gauean horrutzi nun ohearen ondoan eta ez dago inun ez dut topatzen. Ahateak alde batera begiratu, bestera begiratu eta esan zion, nik ez dut zure koroa ikusi. Baina hemen ez badago zergatik ez diozu galdetzen basoko animali horri dana entzuten duena eta dana usaintzen duena. Zein izango ote da animalia hori? Erregina korrika joan zen basora eta hantxe topatu zuen azeria. Hantxe zegoen, bi zuhaitzen artean izkutatuta, dana usaintzen, dana entzuten. Eta galdetu zion erreginak, azeria, ikusi aldezu nire koroa, galdu egin dut eta ez dut topatzen. Azeriak begiratu zuen eta nik ez dut zure koroa ikusi. Baina ez badago aintziran eta ez badago basoan, galdetu goitikan begiratu eta dana ikusten duen animaliari. Eta zein da animalia hori? Erreinak gora begiratu zuen eta segituan ikusi zuen. Adarraren puntaren puntan, txoria, hantxe zegoen. Eta galdetu zion, txoria, ikusi alduzu nire koroa. Txoriak ekan egin zuen azkar batean, eta bueltatu zen, berri txar batekin. Nik ez dut zure koroa ikusi, baina ez badago aintziran, ez badago basoan, eta hemendikan ez bada ikusten, agian itsasoan egongo da. Itsasoan! Erreginak ez zuen bitan pentsatu, gaztelura joan zen, eta bere belauntzi ederra hartu zuen. Eta belauntzian, joan zen itsasoan barrena. Denbora asko eman zuen itsasoan eta konturatzerako ilundu egin zen eguzkia gorde eta ilargia atera zen. Erreginak ez zuen ezer ikusten. Galduta zegoen, etzekien noruntz jo, aruntz, eta orduan badakizu ezer egin zuen. Garai horretan, aspaldian, marinelek egiten zutena, zeruari begiratu. Eta zeruan bilatu zuen Ipar poloko izarra eta hantxe topatu zuen Ipar poloko izarra. Ipar poloko izarrari jarraituz, etxerako bidea hartu zuen berriro. Baina bapatean, ekaitz batek harrapatu zuen eta danba! Bela puskatu zion. Ai ama zer egingo dut orain belari gabe. Arraunean bueltatu zen, izan zuen moduan gaztelura erregina. Eta hurrengo egunean pentsatu zuen ez zuela nahikoa bilatu itsasoan eta berriro bilatuko zuela, baina horretarako erabiliko zuela beste itsasontzi bat, bai, kabinadun itsasontzi bat, GPS-arekin, Wi-Fi-arekin eta modernitate guztiekin. Ziztu bizian joan zen oraingoan, jona, eta bapatean hantxe ikusi zuen uarte bat. Eta uarte horretan etxe bat. Eta etxeak zuen atea erdizabalik. Azti baten etxea zan. Erreinak ez zuen bitan pentsatu bere koroa topatu behar zuen. Barrura sartu eta gauza pila bat ikusi zituen bertan. Ikusi zuen katu beltz bat. Ikusi zituen liburu pila bat. Ikusi zituen ere arma sare ugari. Baina gauza batek jozion begira. Hantxe ikusi zuen. Etxearen erdian, haundia, egurrezkoa, kutxa bat. Kutxa haundi eta erraldoi bat. Kutxan begiratzen hasi zen eta topatu zuen. Zer topatu zuen, zer ari zen bilatzen. Koroa, ez zuen koroa topatu. Kapela topatu zuen. Baina naizue esan zuen, nazkatu naizia koroa bilatzeaz. Hemendik aurrera, kapela honekin gobernatuko ditut nire lurrak. Eta horregatik, egun hartatik aurrera, lurralde hartako
errein guztiek koroa erabili beharrean. Kapela erabiltzen dute. Eta alabazan edo ez bazan, sardadiak alabazan, eta atera da edila, amaika, telebistan. Bueno, hemen ipuina, ikusten duzuen moduan, bukaeran geratzen zaigu kapela bat. Eta nik beti aprobetxatzen dut ingurukoi txampona eskatzeko. Ondo egiten baduzue eta ingurukoi gustatzen bazaie, txampona botako dizuete ziur. Beraz, badakizue urrengo bideoa begiratu eta hortxe ikusiko duzue nola egin ipuin, polit eta xelebre hau.